Kanpainan, hainbat bider, errepikatu dugu ideia bat. Euskal Herriak oso une berezia bizi du. Batetik, gatazka politikoari atera bide demokratiko bat emateko aukera historikoa zabaldu zaigu. Bakean, askatasunean eta justizian herri honen etorkizuna eraikitzeko parada dugu. Baina bestetik, larrialdeko egoera bizi dugu. Krisi ekonomikoak eta krisiari aurre egiteko bultzatu diren politikek sortua. Beraz, une honetan, ezinbestekoa deritzogu herri ikuspegi batekin jardutea. Herri gisako politikak gauzatzea eta herritarrak politika horien ardatzean kokatzea. Horrela bada, gaurkoan Euskal Herria Bildu koalizioak urrengo legegintzaldian herri honek dauzkan arazo nagusiei erantzuteko oinarri eta ardatzak aurkeztu nahi ditu. Lehen, aipatu bi korapilo nagusi horiei erantzuna eman nahi diegu ardatz hauekin. Akordioak ezinbestekoak dira eta akordio horiek erdiesteko oinarriak ezarri nahi ditugu gaurkoan. Datozen asteetan indar politiko ezberdinekin burutuko ditugu bileretara honako ardatz eta eduki hauekin joango gara. Gure iritziz ezinbestean burutu beharreko aldaketa politiko eta sozialaren norabidean kokatzen gaituztelako. Horrela bada, hauek lirateke aipaturiko ardatz edo eduki nagusiak. Une honetan, lentasunezkoak direla deritzegunak. Eta aipatuko ditut lehenik eta behin gatazkaren konponbidea, ondoren erabakitze eskubidea eta lurraldetasuna, hirugarrenik egoera ekonomiko larriaren aurrean dugun jarrera, ondoren krisiari aurre egin eta gure ekonomia eraberritu eta enplegua sortzeko plan integrala, horren ostean eredu instituzional eta administratiboari dagokiona eta horrekin amaituko genuke. Beraz, esan dudan moduan, apur bat luze joango da kontua. Gatazkaren konponbidea. Euskal Herria Bilduk edonolako akordiorako gatazkaren konponbidearen alorrean ondorengo konpromiso zehatzak beharrezkotzat hartzen ditu. Bat, gatazkaren ondorio diren salbuespenezko legediarekin amaitze bidean Eusko Jaurlaritzaren konpromiso irmoa. Bi, euskal preso politikoen euskal herriratze eta etxeratzearen aldeko dinamika indartuko duen jarduera edo plan berezia. Baita espetxe politikan eskuduntza gauzatzeko konpromisoa ere. Hiru, biktima guztien inguruko irakurketa eta lanketa integrala helburu duen dinamikak bultzatzea. Egiaren batzordea bezalako ekimenak babestuz. Lau, gatazkaren ondorioen konponbidearen baitan kokaturik, ertzaintzaren eredu zibil eta gardena bultzatu. Baita polizia eredu berri baterako erabaki irmoa ere. Eta bost, normalizazio eta gatazka politikoaren konponbideari begira, alderdien arteko elkarrizketa politiko prozesu bat bultzatzeko konpromisoa. Zer dugu esateko erabakitze eskubidea eta lurraldetasunari buruz? Bi puntu. Lehenengoa, Euskal Herria Bilduk erabakiortzat hartzen du gure Euskal Herriaren aitortza eta erabakitze eskubideren onarpena bilatzeko eta eskuratzeko konpromisoa. Eta bigarrena, Euskal Herriko gainontzeko lurraldeekin harreman eta elkarlan instituzional, politiko, ekonomiko eta sozialak sakontzeko konpromisoa. Urrengo atala da egoera ekonomiko larriaren aurrean Euskal Herria Bilduk egingo dituen proposamenak
urrengo legealdi honetan. Eta hauesek dira gure oinarriak, gure funtsezko hausnarketak. Lehenengoa da, kontzertu ekonomikoaren batzorde mistoan, estatuarekin negoziatzeko, bertako instituzioen artean, honako gaien inguruko adostasuna bilatzeko konpromisoa dugu. Eta hauek dira gure konpromisoak. Komisión Vasca de Finantzaren estabilitateren legiaren alde bakarreko berrikuspen propioa ekarriko duen akordioa erdiesteko konpromisoa. Helburua, noski, politika publikoa garatzeko aukera emango digun malgutasun ekonomiko eta finantzieroa lortzea izango da. Kupuaren inguruan ere, alderdi eta Jaurlaritzaren arteko akordio erabaki propioa bultzatzeko konpromisua. Estatu espainoleko zor publikoaren igoeraren ondorioz, eman den igoera eta estatuko indar armatuen aurrekontua ordaintzeko dagokigun zatia deskontatzeko. Urrengoa da, bezaren bertako instituzioek arautu eta kudeatu dezaten, estatuarekin negoziaketa prozesua abiatzeko konpromisua. Eta azkenik, kontzertu ekonomikoa, Nafarroako konbenioarekin batera, ber negoziatzeko konpromisua bai lehen aipatutako bez edo zeharkako zergen inguruko aldarrikapena eramateko, zein ekofinien parte hartzeko eskubidearen inguruko aldarrikapena ere. Beraz, batzar nagusiekin batera eta elkarlanean, erreforma fiskal sendo eta zabala egiteko konpromisua. IRPF edo PFEZ, sozietateen gaineko zerga, aberastasun handien gaineko zerga, horietan guztietan, progresibitate, oinarri eta zerbitzu eta politika publikoa bermatu ahal izateko ere, sarrera nahikoak ekartzeko asmoaz. Erreforma horren helburu nagusietako bat, oroar, hauxe da, kapital errentek egun duten estatus privilegiatuarekin amaitzea. Eta beste 5 puntu gehiago, gure ustez ezinbestekoak direnak atal honetan. Bata, iruzur fiskalerako neurri zehatzak barne bilduko dituen instituzioen arteko plan oso bat egiteko konpromisua. Bia, Kutxabank bertako ekonomian eragiten eta laguntzen jarraitu dezan, privatizazioaren asmo guztiei uko egitea. Horretarako aldatu behar dire legeak aldatuz, besteak beste, kutzen legea. Hirua, gastu sozialea murrizketarik ez egiteko konpromisoa eta ondorioz, osasungintzan, hezkuntzan eta politika sozialetan, diru sarrerak bermatzeko errentan esaterako, aurreko legealdian eman diren murrizketak berrikusteko konpromisoarekin batera. Laua, AHT-ren kasuan eta aipatzen ari garen egoera ekonomiko larria ikusirik, besteak beste, bere alako aplikatoria aplikatzea. Berau, finantziatzeko aurrikusitako dirutza bestelako norabide batean jarri ahal izateko. Eta bosta eta azkena, etxe kaleratzeak eten, eta etxebidek Kutxabank eta bestelako bankuekin adostuz, alokairu sozialetan oinarritutako irtenbideak bilatzeko konpromisua. Zer dugu esateko krisiari aurre egiteko eta gure ekonomia eraberritzeko enplegua sortzeko? Ba, plan integrala proposatzen dugu. Plan integral bat honako helburuekin. Ekonomia errealaren anistasuna, berrikuntza eta bultzada,
honen ondorioz enplego duinaren sorrerari bide ematea, zerbitzu sozial eta sektore publikoa indartu, eta ingurumenaren zeharkakotasuna eta lentasuna garapen ereduan txertatu. Beraz, onaino ekonomiari dagokiona, onaino plan integralari buruzko lau helburuak. Zein da Euskal Herria Bilduren asmoa, eredua, oinarria, abiapuntua, hain zuzen ere, eredu instituzional eta administratiboari dagokiona. Ba, hemen aipatuko ditugu zenbait puntu, hiru, alegia. Eta lehenengoa da lurralde historikoen legea. Eta honetaz esateko daukaguna da, bikoiztasunak aztertu eta hauek ekiditeko legearen berrikuspenerako ateak ireki eta akordio zabala bilatu nahi dugula. Eta eraberean, instituzioen arteko koordinazio tresna eta neurri ezberdinei izaera legala eta maila instituzionala eskaini behar zaiola uste dugula. Eredu instituzionalaren barruan, bigarren puntua da Euskal Udalen legea. Eta hauze dugu esateko urrengo legealdian, udalen legea adostu eta onartzeko konpromisoa hartzen dugula. Eta azkenik, falta diren eskuduntzak berreskuratzeari buruz. Uste dugu, seguritate sozialaren kudeaketa ekonomikoa eta espetxe politika eta falta daitezken bestelako eskuduntzak lortu behar direla.